Kalerda. Gelalako. Ongi etorriak 10. kamerotoiera. Aurtengo gaia zorionak. Eta 10 ezaugarrietatik gutxienez 3 erabili beharko dituzue. Aurten 26 lan aurkeztu dira, eta 1.200 eurotako sari nagusiaren irabazlea, iluntasunaren soinua laburmetraia da. Aitor Arzayusek jasoko du saria. Gelalako. Ui, barkatu. Zuzea Aitor Arzayus? Bai. Eske arazo tekniko batzuk ditugu. Eta... Aurten 25 lan aurkeztu dira, eta 1.200 euroko sari nagusiaren irabazlea, korrikarekin bat laburmetraia da. Saria Xavier Crespo jasoko du. Gelalako. Ai, barkatu. Zuzea Xavier Crespo? Bai. Itxoin, eske egin behar dugu gauza. Bueno. Ez, mesede! Aurten 12 lan aurkeztu dira, eta 1.200 euroko sari nagusiaren irabazlea, asfaltoaren islada laburmetraia da. Mikel Goñi jasoko du saria. Aurten 5 lan aurkeztu dira, eta 1.200 eurotako sari nagusiaren irabazlea, Azokaz Blai laburmetraia da. Saria Peñat Gorrotxategi jasoko du. Txalo bero bat. Aurten 2 lan aurkeztu dira, eta 1.200 eurotako sari nagusiaren irabazlea, Durangoko Masoka laburmetraia da. Saria jasoko du Inigo Gaztelurrutia. Aurten lan bat besterik ez da aurkeztu. Berez, lehenengo saria, Zorionak Mikel Ditxo laburmetraiarentzat izango da. Saria jasoko du Xabi Guridik. Zorionak, aurten arazo teknikoak direla medio eta diruz pixka larri genbiltzala eta bakizu, aurtengo saria izugarria. Txapa ederra izango duzu, zutzako. Usundik dezu, zorionak bai. Bueno, guaintxe bai, laburmetraiaz gozatzeko aukera izango dugu. Zuentzat!